Aste honetako musika zuzenean telebista saioko lehen protagonistak Josebe Irazoki eta lagunak izango dira. Dabada Aretoan eskaini zuten emanaldian batu ginen laukoarekin. Zu altzara disko berria besapean zutela. Bigarren erreportajean berriz, Axotz talde bilbotarra ezagutuko dugu. 10 urteko bidea egin berri dute eta H izeneko disko ederraz ospatu. Hardcore musika koordenadetan, entsegu lokalean batu gara beraiekin. Segi gurekin eta gozatu egun gure entsegu lokaletan egiten ari den musika berriaz. Josebe Irazoki lagunez inguratuta dator berriz ere. Oraingoan, Zu altzara disko berria besapean. Ibilbide luzeko musikaria da Irazoki, makina talde eta egitasmoetan murgildua egun. Donostiako Dabada Aretoan egin dugu hitzordua bandarekin, diskoaren zuzeneko orkezpenaren aurretik. Zu altzara diskoa osatzeko aroa duela 2 urte abiatu zuten Irazoki eta lagunek. Norabidea argi izan zuen hasieratik Josebak. Errango nuke diskoan pentsatzen hasi nintzela, aurreko bira amaieran, ez nuke errango bira amaitzen ari zena edo, baina bai hasi ginela aurreko bira 6kote bezala, sonoridade rockero batekin, baina zeuden hor Agerrin Zuntza, Iban Urizar Morante, trompetekin, Igor Etxeare bai tromboiakin, eta sonoridade ez guztiz rockeroarekin, ez? Baina ja bira erdialdean edo laukote moduan aritu ginen, eta soinu horrekin oso gustora, eta bai hor hasi nintzen pentsatzen, sonoridade horrekin lantzena genitula kantu berriak edo egila da ere bai, azken boladan igual rock musika igual gehiago entzun duten edo atentzioa deitu dit, ez dakit zuzenekotan soinu horrekin ari ginelako edo ere bai. Baina bai, hasi nintzen pentsatzen sonoridade horretan, ez? Laukote klasiko formatu horretan pentsatzen hasi nintzen. Eta beti aritzen naiz etxean kantuak egiten ez dakit, baina gitarrakin jostatzen edo, eta grabatzen ditut horlako zatitxoak, batzutan kantuak izaten dire, besteetan zatiak, eta bai hasi nintzenean karpeta horiek errepasatzen, aukerak eta nahiko argi ikusten nun, ez? Erran bezala, ikusten nitunak egokitzen atzirela ongi laukote formatu horretara, horiek aukeratu nitun, eta orduan hori izan du da oinarria, ez? Zuzenean genuen soinu hori, pixka bat estudiora eramatea, ez? Musika egitasmo ezberdinetan murgildua dabil egun Josebe Irazoki. Aton Rumba, Nacho Vegas, basoan, egitasmo bakoitzean zein parte hartze duen galdegin diogu. Erran bezala, proiektu horentzako sonoridadea nahiko argi nuen, edo banekien hori ze disko mota egin nahi nuen. Eta gero, bertentako lan egiten dutenean, hor normalki ez dut konposatzen. Adibidez Aton Rumbarekin lokalean hasten dire kantuak, Roberrek eramaten ditu gehiago
ideiak, eta hor nire lana gehiago da konponketa lanak, moldaketa lanak, ez? Orduan hor gehiago lantzen ditut gitarrak, ez? Nire burua jartzen da pixka bat, hor gitarrak lantzeko tesitura horretan, eta Nacho Vegasekin eta berdin, ez? Kantuak erdi eginak daudeia, orduan nire lana hori izaten da. Orduan alde horretatik argi izaten dut, ez? Badago lan rutinuarioago bat dela hori, kantuak jarri eta horien gainean improvisatu eta moldaketak bilatzea. Orduan ja, konposizio mailan, hori izaten ditut egia da, kantu batzuk izaten aldirela orain adibidez lasaiagoak izaten aldirenak deskartatzen ditudanak, ekin denbora bat kantautore gisako musika egiten nuela eta tesitura horretan nengoela, baina oraintxe bertan kantu horiek alboratzen ditut eta karpetatxo batean uzten ditut eta aparkatuta, eta orduan argi dut horiek bederen oraintxe bertan ez ditudala landu nahi. Eta beste gauz batzuk agertzen direnean gauza esperimentalagoak edo azkenean haunitzetan improvisazioak dire eta gehiago dire soinu piezak konposizioak baino. Eta horiek ari naiz erabiltzen batzutan interludio gisa basoan entzako, baita disko honetan badaude 2 interludio, eta orduan, nahiko argi ikusten ditut, Disko askea egin dute Joseba Irazoki eta lagunek. Kantu bakoitzari behar duen denbora eman diote, ordubeteko lan mardula osatu artean. Azken boladan erraten dut, ari naizela entzuten musika nahiko, hori kantu luzeak dituzten taldeenak, ez? Eta ez da guztiz kontziente izan, baina ikusten sensazioak nituen kantuak luzatzen ahal ditula, eta pentsatzen dut hori inkontzienteki, baina azkenean entzun duten musika horrek influentzia izan dula, eta formatu hori kantu luzarena erakartzen nahuela, eta berriz ere zuzenekotan kantu batzuk ja eginak genitun pare bat, eta horiek joaten ziren aldatzen edo luzatzen genitun egunaren arabera, eta funtzionatzen zuten horrela. Eta diskoan ere nahiko neurtu aian dire, baina momentu batzutan ikusi dugu luzatzen altzirela, eta ez gara moztu, ez dugu pentsatu irratitako singelak egin behar genitula, orduan, erran duzun bezala, aske eta prejuiziorik gabe. Joseba Irazoki gitarra jotzaile bezala da ezaguna batez ere. Disko honetan, hala ere, ahotsaren erabileran sakondu du, geroz eta askeago. Pentsatzen dut, pausoak ematen naizela ahotsarekin, egia da ez dutela gehiegi lantzen edo gitarra baino gutxiago lantzen dut. Baina denbora pasala uste dut ezagutzen ari naizela pixkat gehiago, nire ahotsa noraino iristen naizen edo ere beldur gutxiago dut gauzak probatzeko. Gero egia da igual oso banda proiektuarekin hor bakarka aritu nintzenean, baina roka egiten ere zuzenekotan ere gauza salbaiagoak modu batean ateratzen zitzaizkidan, eta hori hor ez duen ninulako beldurrik edo guztiz aske sentitu nintzen, eta hor nik uste ahotsarekin bederen gauzak probatzeko parada eukinula edo saiatu nintzela. Eta agian diska honetan hori ere isladatu da.
Eta bai, badire kantu batzuk agudo gabestu dutela, eta ez dakit rezitatu batzuk ere egin dutela, post-punk aldera jo dutela, igual entzun dutela bai musika estilo hori bain modan dago, eta igual pixkat gehiago. Orduan, bai, nahiko konten gelditu nahi. Felix Buff izan du lagun baterian. Aspaldikoa da beraien arteko harremana, eta Josebaren azken diskoan ere parte hartu zuen Willis Drummond taldeko bateria joltzaileak. Felix oso garrantzitsua da proiektu honetan, aurreko diskoan bere kantu bat sartu genuen, disko honetan beste kantu bat berea da, eta bai, oso kreatiboa da bera baterian, baina errango nuke proiektu hau ere bai berea bezala sentitzen duela, eta hori kantuak egiten ari garela eta berak ere bere iritzia ematen du, eta nik uste musikalidade handia daukala eta ezagutza handia. Orduan niretzako hori apoio handia da eta bere ikuspuntua beti kontutan hartzen dut, eta noski bateria bezala ikaragarria da, eta gero baita ere hori musikalidade handia dauka eta hauniko entzuna. Jaime Nieto astindu ditu lau sokak. Besteak beste, Rafa Rueda eta Aton Rumba taldeko baxu jotzailea denak diskoan parte hartze garrantzitsua izan du. Rafa Ruedakin hasi ginen eta gero Aton Rumban ere sartu zen, nion lehengola, eta Jaime ere bai, garrantzitsua da gure soinuan, ez? Berak duen soinu hori, uste dut egiten dugu musikarentzako aproposa da, eta Euskal Herrian daude bajista oso onak, baina uste dut errango nuke egokiena dela gure talderako. Eta, bai, zuzenekoan, gainera hasi da sinte jotzen kantu batzutan, eta bera ere bai, ez da bajista bakarra, sinteak eta gauzaiek ere interesatzen zaizkio, orduan taldearen soinua boroitzeko ere laguntzen du. Ibai Gogorza musikariarekin berriz landu ditu gitarrak. Borrokan taldeko gitarra jotzailea herrikidea du Josebak, bera herriko musika arrobiko artista handi bat. Bai, herrikoa eta beti izan gara lagunak eta beti alboan, ni Borrokanen zale amorratua naiz, eta Ibaien musika ikuspuntua hauniz maite dut, eta diskoan berak ere besteak bezala iritzi oso garrantzitsuak eman ditu kantuetan, eta bere ikuspuntu orokorra maite dut, ibili da Kaskezurrekin ekoizle bezala, eta disko hau denen artean egin dugu Johannesekin batera, Johannes Buffekin batera, baina Ibai ere bai ekoizpen lan horretan lagungarri izan da, eta uste dut ere musikalitzela dela. Diskoaren grabaketa, Johannes Buff eta Inigo Irazoki soinu teknikarien artean burutu dute. Inigo gainera, taldearen zuzeneko teknikaria da. Inigo gure zuzeneko teknikaria da, eta Inigok ere uste dut eta horren gazteare, baina ja badukala esperientzia nahiko, eta uste dut ari dela bere soinua egiten edo, eta bere nahasketak ezaugarri bat dute ja, ez? Orduan Atala Estudioetan gainera bakarrik analogikoan grabatzena da, eta beran bertan dago estudioa, etxean bezala grabatu dugu, etxeko giroan, eta agitz goxo du estudioa, eta gero hori zuzeneko teknikaria izan eta ezagutzen du gure soinua ja, eta ere bai oso lagungarri.
Diskoaren grabaketa Joanes Buff eta Inigo Irazoki soinu teknikarien artean burutu dute. Inigo gainera, taldearen zuzeneko teknikaria da. Aidaren kolaborazioa Joanesen idea izan zen, Joaneseko aizlaren idea izan zen. Ahotsa grabatzen ari ginenean, berak kantu batean batez ere neska emakume ahotsa entzuten zuen, eta nik erran nion, zoragarri. Eta argi izan nun, nik Aidaren oso zalea naiz, eta bai, Euskal Herri mailan Aida eta Mursegoren ahots horiek oso maite ditut, ez? Igual ez dire hori ahots klasikoak, eta hori gainera Aida laguna dut, eta bueno, ez nuen dudarik izan, bera izan bartzuela beste ahots hori. Josebaren aurreko diskoak bezala, Zu altzara disko hau bide huts zigilupean argitaratua izan da. Gustora nago bide hutsen, azkenean kolektibo bat gara, bakoitzak egiten dugu gure diska guk nahi dugun bezala, baina gero badago hor laguntza bat ere bai, denen artean gauza gestionatzeko, azkenean gauza honitz daude diska bat ateratzeko orduan egin beharrak, eta ni bakarrik edo lagunekin posible da, baina beti ere hor jakitea hor dagoela jendea zuri ere laguntza hori eskaintzen, eskertzekoa da. Diskoak disko, zuzeneko banda da Josebe Irazoki eta lagunak, eta hortxe aurkeztu nahi dute lana, agertokietan. Bi kontzertu egin ditugu bakarrik, eta justo aste honetan gabiltza biratxoa betetzen, eta bati dira gauza politak, festivalen bat, azkenean gaur egun ere festivaletan egotea garrantzitsua da. Eta nik uste negu udaberria ja nahiko zehaztua dugula, eta gero udara begira espero dut gauzak ateratzea, azkenean uste dut egin duten diskorik rockeroena edo bederen uda girorako aproposena dela, eta espero dut udan ere jarraituko dugula aurkezten. Orduak hiltzen, belaino trinko baten paralizaturik. Denboran pasatzen, hilkor garela aztutan, algarasiko bateko baten. Gurean diren talde txiki bezain interesgarri horietakoa da Axotz talde bilbotarra. Pausoak gutxik eman dituzte, urrats bakoitzean arima utziz garapen etengabean. 10 urte bete berri dituzte hardcorearen errepidean, 10 urte non 5 disko argitaratu eta makina estenatoki erre dituzten. Bizitza osoa. Ez dakit, 10 urtetan egia esateko denborada soberan gauza asko egiteko, eta guk gure lehenengo helburua beti izan da talderekin elkarrekin estea, elkarrekin hastea, eta horrekin etorri diren beste gauza guztiak. Beti izan gara nahiko disfuntzionala konposaketaren orduan eta metodo guztiak probatu ditugu. Egia da, ja 10 urte betetzetik ariketa gertuago, trebetasunen bat lortu dugula, edo uste dugu lortu dugula, eta estabilidade bat konposatzeko orduan, eta hori asmatzen da beste musika batzuk sartzen utzi ditugulako, askoz ere influentzia abaniko bat zabalago bat hartu dugulako, eta nahi izan dugulako baita ere, beste musika batzuen sonoridadeak ekarri. Azkenean, printzipio baten heavy metala edo musika hori entzuten geben gehien bat, eta hori azkenean gure musika islatzen da. Eta oin, asako talde arraroak sartu dira gure
Gure unibertsoan. Gure unibertsoan, eta hori behar, azkenengo diskoan islatzen da. Ez dago zer ikusirik hau azkenengo diskoa, hasieran egiten eben rockarekin normala. Justo gentozan, metal, rock, hardcore melodiko estena hortatik, ez? Berritxarrak, Lor, Kauta, Mutez, eta honako taldeak, eta azkenean bebai hori islatzen da gure, lehenengo islatzen zen gure musikan, ez? Eta gero zabalduz joan da urteetan zehar. H izeneko diskoa da talderen estudioko azken emaitza. Urtzi soinu teknikaria izan dute lagun grabaketa honetan. Non teknikariaren lana, rek botoia zanpatzea baino haratago joan den. Beti izan dute produktore guztiek garrantzi handia. Eta egia esateko lehenengo bi diskoak grabatu genituen Xanperekin, eta Xanpek eman ziogun ikuspegia bata izan zen, taldea izan litekeen, taldean soinua, nolakoa izan litekeen lehenengo froga berak eman zigun. Baina egia da, Urtzirekin probatu genuenean izan zela, momentu baten non ja buelta eman nahi genion taldearen kanten kontzeptuei, isladako kantak azkenean oso denbora luzean ibili ginelako aurkezten, eta beste ikuspegi bat bilatzen ari ginelako. Eta Urtzik izan du horren erru handia, zuk esan duzun bezala. Xanpe da old school, oso ona bere estoan, baina old school, eta Urtzi da guztiz kontrako. Azkenan bebai, eman dutxegu permisoa gure kantuak hartzeko, bereak egiteko, eta esan hau ez jatak guztetan, aldozu aldatu, eta Bideoak kendu, erritmoa aldatu, kantau luzatu, kantau laburtu, mensatuko ditugu instrumentu batzuk, berak sartu ditu bere kabuz baita ere gu aurrean ere egon gabe arregloak eta gero aurkezten zizkigun apur bat olako errezeloarekin. Me vais a matar, pero escuchad esto. Eta horrelako, beti dauka esperimentatzeko grina deko, eta eskertzen da guk musikari bezala ikusten ditugulako aukera daukagulako beste ikuspegi batetik gure kantak nola hobetu daitezkeen, askotan taldearen barnean sortzen delako blokeo bat, 5 pertsona garelako eta guztiok daukagulako iritzi bat, eta beti dago ondo 6. pertsona, 6. bitel bat izatea, zeinek esango dizun, nola funtzionatu dezakeen kanta bateko eta. Hamar urteko bidean, garapen handia izan du taldeak. Metal giroetan abiatu ziren, denboraren poderioz, hardcorean, rockan edo stonerrean murgiltzeko. Egia esateko gure prozesuak ez ditu ahotsak sartzen hasieratik. Ez dakite beste talde batzuek, beste talde batzuen errutinak ikusi ditugunean, askotan ahotsekin hasten dira hasieratik eta bilatzen dute melodia bat, bilatzen dute erritmo bat dena delakoa, eta nik abestiak konposatzen ditudan ez gitarrarekin eta txirarekin batera, oso gitarra zentristak gara konposatzeko orduan, eta ahotsak heltzen dira beranduago. Garrantzitsua da jakitea diskoa entzun behar duenari esatea, oso kanta desberdinak daudela, eta impresioa eman dezake edo aurreritzea sortu daiteke, ez gaudela nahikoa josiak, baina 10 urte daramatzagu, eta badaukagu atzetiko rekorrido hau, zeinetan dauden oinarriak, eta ja 10. urtea ospatzeko egin dugun diskoan, nahi izan dugu zentzu guztietan, zu artifizialak bezala ez dakit, zentzu desberdinetan atera eta ikusi. Eta bebai bandeja osoa emotea, ez? Adibidez, lehen esan duzu moduan, espektro handia deko, edo azkeneko disko honetan, eta 7 kantuetan hori islatzea nahiko zaila, orduan usteot kolore guztiak ikusi daiteke zela omen, ez? Esan duzu moduan, zapatilla, bebai da, post-hardcorra, stonerra, beti egiten dugun hardcorea, baina da, esaten da moduan a gusto del consumidor, ez?
10 urte hauek ospatzeko, kontzertu festa berezi antolatu zuen taldeak Bilboko kafe antzokian. Data borobila ospatzeko leku ezin hobea. Kafe kontzertua dela eta erabaki genuen gauzak atzeratzea apur bat. Irailean egin genuen, baina aukera ematen zigutelako areto handian egiteko. Eta egia esateko, guretzako izan zen oso esperientzia polita, oso ohituta gaude, imaginatzen dut beste talde guztiak bezala. Garito txikiagoetan jotzen, teknikoki hainbesterainoko ekipoa ez duten tokietan jotzen, eta horrelako toki batean jotzako baita ere norberaren ganako omenaldi pixka bat badauka. Gu ikustera etorri izan jendea bakarrik, gu ikuste eta gurekin ondo pasatzera, orduan ez dakit oso, esan ambiente normala izan, esan kontzertu bat izan. Esan guretzako eta jendearentzako uste dut minijuerga bat. Gero bebai, invitado bebai oso ondo ziren, Javi G-Sistemekoak, Xabi Ju eta eskean Kristoko Peio. Oso momentu berezia izan zen Ander Gezuraga urten zanean gugaz. Ander Gezuraga zan gure lehenengo basu jolea, ondala 6 urte edo itxie bala taldea, eta izin zen barriro be hasi ginen seirok danak batxa eta non eta ganera eta kafe antzokian. Bilboko rock eta musika estenako temploa. Que peloteros! Non daude kantuan esaterako, estadioak bete eta aretoak hutsik dauden musika eszenaren inguruan hausnartzen dute. Azken boladan, gurean gertatzen ari den errealitate bat. Musika gogorraren esena nahiko enkizatuta dagoela aspaldian edo arestian arrakasta izan zuten talde batzuetan. Ez dugu hartu behar guk eskubide bat izango bagenu bezala, ezta? Oso, jendea irabazi egin behar da, kanta honak egin behar dituzu, kontzertuak eman behar dituzu, eta gainera ez da negozio bat eskerduna dela pertsonarentzako pasio bat egon behar da, eta nik uste dut gure aldetik jarri dugula. Ikusi duguna izan da urteetan, eta letra honek esan nahi duena da. Jendea zirikatu behar dela apur bat, eta pentsarazi behar zaiola, eta norbaitek entzungo badu kantu hau, eta pentsatu behar badu MTVko kontzertura joatea de puta madre eta berritxarraki babesa ematea de puta madre, baina baita ere joan zaitez kontzertuak gaztetxeetan edo areto txikietan antolatzen direnean zure inguruko taldeekin, pentsa ezazu. Agian talde hauek askoz ere gehiago behar dute zure presentzia, askoz ere gehiago behar dute erosiko duzun kamiseta hori. Danak etorri garela eta hasi garela horrela, ez? Jokinek aipatu dagoen berritxarrek bebai, bere garaian hasiko zen bardin, eta inorez jango balitz bere kontzertutara, oin esan izango lako talde. Intentzioa ez da garratza izatea, baizik eta zirikatzailea, eta pentsaraztea. Hori da, azkenean roka bai da provokazioa, ez? Jarkoreak gainera behartzen zaitu eszenari begirada ematera. Jarkorea komunitatea da, eta komunitatea sortzen espada zure inguruan eta espaduzu ikusten. Sortu daitekela, ez dakitan aitasun bat, beste herri batzuetako talde batzuekin. Guk bizi izan dugu urteotan, eta oso asko eskertzen diogu bidean topatu ditugun talde guztiei eta tokietara eraman gaituzten pertsonei. Isiltasunak irensten, esan nahi nituen itzutxak. Orduaren esperoan, azken aldi baten aldartea duen une honetan. Eta bozgora juetan
garen karranka artean. Megafoniako mamuotxak itzulergaitz bat dio. H-diskoak bi bonus track dakar. Horietako batean, Madeline taldeko Gartxot Unzain abeslaria gonbidatu dute. Tio Pete estudiotan grabatu zuten zuzeneko sesio berezian. Beti izan gara eta bere garaian ginen Jauren oso fanak. Eta entzun genitu, nik daukat, ez daukat vinilo entzuteko makina ere, ez da ere, eta daukat Jauren viniloak. Osea, imaginatu zein punturaino kolekzionismo hutsagatik diskoa izan nahi nuen. Eta ez dakit momentu oso politak pasatu ditugu Jau entzuten, eta nahi genuen, uste genuen kanta honek justizia ematen ziola, haien estilorantza eramaten gintuen kanta baten, eta telefonazo bat eman genioen. Prest aurkitu zen momentu oro etortzeko, igande bat izan zen gainera horrelako invento bat egin genuen Tio Peten, igande baten sartu ginen 10 pertsona edo 12 pertsona eta ez dakit, oso esperientzia polita zen, bera etorri zen eskuzabal, emateko prest, abestu zuen dena, eta hortik sortu den laguntasunak espero dugu etorkizunen baita ere gauza politek ekarriko ditugu. Zuzenean aritzea eta kantuak sortzen jarraitzea dira taldearen hurrengo erronkak. Oraindik jakitun, leku asko dituztela ezagutzeko. Gure intentzioa da hainbat eta leku gehienetan jotzea. Da gira, 10 urteko gira aurrera ematea. Eta bebai, gitxika, kanta berriak bebai urtetan dabiz. Gure intentzioa ez da konposizio lanetan sartzea, baina inoiz ez dugu izten horre egiteaz, ez? Urteten danean, urteten da. Bai, printzipioz da gira aurrera eramatea eta kontzertu gehiago eukitea. Eta humiltasun osoz gainera, 10 urte bete berri ditugu, baina kontuan hartu behar da, gu toki askotan ezkarela egon. Eta betik hasi behar da hainbat eta hainbat lekutan, betik hasiko gara, baina garrantzitsuena guretzako nintxe bertan ariketa gehien jotzea da. Beste talde batzuekin egotea, beste toki batzuetako publikoekin egotea. Eta kantagintza baita ere, etxerak esan den moduan, ez dugulako sortzeari uste ninen.